erdibideko zuzenketak aurrera egin du. EH Bilduk bezala Eusko Jaurlaritzako bazkideek jarrera aldaketa antzematen diote beste aldeari. Gabon deizuela, Gogora Institutuko zuzendaritza kontseilutik kanpo gelditu da Pilar Garaialde triple haren biktima dena. 5 postu betetzeko bina proposamen luzatu zituzten EAJ, EH Bildu eta PSek eta Garaialde izan da aukeratu ez duten bakarra. Egoera humilagarria, diskriminatzailea eta lotsagarria dela adierazi du egiari zor taldeko kideak. Gertatu da zerbait larria, zerbait benetan humilagarria, diskriminatzailea eta lotsagarria. Zeren PNV eta PSen botoen esker, estatuaren biktiman ordezkaritza bakarra Gogoratik kanpoa utzi dute. Hautatu dituzte etaren 2 biktima. Eta estatuaren biktima ordezkatzen dituen hautagaitza bakarra kanpoan utzi dute. Gaur hasi da Donostian Aintzane Pujanaren erailketaren inguruko epaiketa prozesua. 2021ko urteberri egunean desagertu zen Pujana eta urtarrilaren 4an topatu zuten bere gorpua Aizarnazabalen. Gizonezko bat eta emakume bat auziperatu dituzte hilketa honengatik, gazte donostiarra baitu eta prostituitzera behartu izana ere leporatzen zaielarik. Espetxealdi iraunkor berrikusgarria eskatu du fiskaltzak bi akusatuentzat Gipuzkoan lehendabiziko aldia delarik. Nafarroako sare publikoko irakasleen aldarriak hozten aditu dira gaur Iruñeko eta beste zenbait herritako kaleetan. Steilas, ANFE, FABNA, LAB, Comisiones Obreras, ELA eta UGT sindikatuek deituta greba egin dute herrialdeko ikastetxe publikoetan eta protestak egin dituzte Iruñean, Tuteran, Altsasun, Elizondon, Lizarran eta Tafallan. Sindikatuen arabera lanuztera deituta zeuden irakasleen 60% bat egin dute grebarekin. Kalera atera dira hezkuntza publikoko irakasleak sektore horretako sindikatu guztiek bat egindako deialdian. Greba eguna da hezkuntza publikoan eta goizean zehar ikastetxe eta institutu ezberdinetako auzoetan pikete informatiboak egon dira. Eta zutabean hezkuntza departamentura igo dira, elkarrateratzea egiteko. Altsasun, Elizondon, Tafallan, Lizarran eta Tuteran ere egin dituzte elkarretaratzeak. Ratioen jeitsiera, lanzama arintzea, eros ahalmenaren berreskuratzea eta lan taldearen egonkortzera dira haien eskakizunak batit bat. Arratsaldeko 6etan manifestazioa eginen dute Gurutze plazatik San Francisco plazaraino. Hezkuntza sektoreko sindikatu guztiek deitutako greba eguna izan da. Irakasleen txanda izan da kalera ateratzeko eta haien lanbaldintzak hobetzearen alde egiteko. Pikete informatiboak egin dituzte ikastetxe askotan, ondoren zutabeka hezkuntza departamentura bideratzeko. 4 manifestazio izan dira Marretan, Iruñeko hainbat auzotatik, Txantrea, Arrotxapea, Barainain eta Mendillorri abiatuta. Eta bat egin dute Santo Domingo kalean hezkuntza departamentuaren ondoan. Aparkalekuak gainezka egin du bi aldetatik. Egunean zehar ere mobilizazioak egin dira Merindadeko eta beste herri batzuetako buruetan. Eta arratsaldeko 6etan Gurutze plazatik abiatu den manifestazio erraldoi batekin amaitu da eguna. Goizeko azken orduan eta sindikatuak datuak biltzeko aurkitzen ari diren zailtasunak gorabera, jarraipena 60%tik gorakoa dela adierazi dute. Hezkuntza sailak 26,5% plantillaren heren bateko gutxieneko zerbitzuak ezarri ditu haur eta lehen hezkuntzan, eta 4. batekoa 2. hezkuntzan. Gaur egun Nafarroko gobernuak gure hezkuntza publikoa zaintzeko baliabide gehiago jarri ditzan eskatzen dugu. Pazientzia agortzen ari da. Ez gara geldituko erakunde sindikalen eta irakasleen eskaerei erantzuna eman arte. 10.000 baino gehiago gara. Ahora, docentes, gure txanda da! Ratioak jeistea, lan gainkarga murriztea, bitartekotasuna murriztea eta administrazioak berak 2010tik galdu, tasatu eta onartutako erosteko almenaren 15% berreskuratzea dituzte eskakizunen artean.
Sindikatuek azpimarratu dutenez, pozik agertu dira elkartutako jendeagatik. Hala ere, Carlos Jimeno Hezkuntza Departamentuko kontseilariarekin duten harreman txarra azpimarratu dute. Nafarroako gobernuak hezkuntza publikoa zaintzeko baliabide gehiago eman arte itxaroten jarraitzen dutela adierazi dute ere. Pilar Garaialde Gogora Institutuko zuzendaritza kontseilutik kanpo gelditu da. 6 pertsona independentez proposatu zituzten EAJ, EH Bildu eta PSek 5 postu betetzeko eta bera izan da aukeratu ez duten bakarra. EH Bilduren proposameneko bat zen Garaialde. Triple A talde terrorista ultraeskuindarraren biktima da eta egun Egiarizor kolektiboko kide ere bada. Pasamos a votar en nombre de Pilar Garaialde. ¿Votos a favor? 5. ¿Votos en contra? 1. Abstenciones? 9. Gaurko erabaki hau oso larria iruditzen zaigu, ez du bizikidetza laguntzen, ez da biktimen errekonozimenduaren aldeko urrats bat izan, hau erabaki alderdikoi utzen izan da. Memoria politikek hartzen ari diren bide okerraren beste froga bat. Erabaki honek eta azken egunetan entzuten ari garen diskursoak eta ikusten ari garen jarrerarekin horrek eramaten gaitu planteatzera gogorarekiko izango jarrera eta gogoran izango presentzia. Gertatu da zerbait larria, zerbait benetan humilagarria, diskriminatzailea eta lotsagarria. Zeren PNV eta PSen botoei esker, estatuaren biktiman ordezkaritza bakarra Gogoratik kanpoa utzi dute. Hautatu dituzte etaren 2 biktima. Eta estatuaren biktima ordezkatzen dituen hautagaitza bakarra kanpoan utzi dute. Gogora Memoriaren, Bizikidetzaren eta Giza Eskubideen Institutuaren zuzendaritzatik kanpo geratu izanak estatuaren biktimak diskriminazio egoera batean utzi dituen moduan, Guardia Zibila Hego Euskal Herriko hiriburuetan egiten ari den ekitaldiek horien biktimizazioa dakarte Egiarizor Fundazioaren arabera. Salatu dute, memoria arloan hartu behar den norabideak 10 urte atzera egitea dakarrela, ordutik egindako aurrerapenak alde batera utzita. Eusko Legebiltzarrak legez besteko proposamen baten bidez Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailari eskatu dio Osakidetzako langileen kudeaketa politika aldatzeko. EH Bilduk egin zuen proposamena eta zuzenketa batzuk egin ostean gobernu koalizioko bi alderdiekin EAJ eta PSrekin adostu du azken testua. Atzo aurreratu zuten akordioa lortu zutela. Gaurko bozketan aurkako boto bakarra izan du proposamenak, Voxena 7 abstenitu egin dira Sumar eta PP eta 76ek bozkatu dute alde EAJ, EH Bildu eta PSek. Gipuzkoako Batzar Nagusiek erabakitzeko eskubidearen aldeko 2 mozion hartu zituzten atzo eguerdian. Proposamenek EAJ eta EH Bilduren aldeko 19 bozka, PS eta PPren aurkako 10 eta Elkarrekinen 2 abstentzio jaso zituzten. Hala, Gipuzkoako Foru Aldundiari Euskal Autogobernua eguneratzeko eta Espainiako gobernuarekiko harreman politikoa berritzeko eskaera luzatu zioten Batzar Nagusiek. Gipuzkoako Batzar Nagusietan politika orokorrari buruzko eztabaida izan dute goizean. Taldeek aurkeztu dituzten mozioak izan dituzte hizpide eta horien artean dago EH Bilduk eta EAJak erabakitzeko eskubidearen alde adostu duten mozioa. Bada bi talde hauen 39 bozkekin Gipuzkoako Batzar Nagusiek Aldundiari eskatu diote Euskal Autogobernu eguneratzea eta Espainiar estatuarekiko harreman politikoa berritzea. Elkarrekin Gipuzkoa abstenitu eginda eta PSek eta PPek aurka egin dute. Testuinguru horretan EH Bilduk eskatu du Aldundiak Batzar Nagusi mandatu irmo jaso eta bere gain hartzea, eta irekiko den estatus berriaren eztabaidan erabakitze eskubidan zentralitatea aitortzea. Gaur indarrean dagoen estatutua bere osotasunean bete dadin berariaz eskatzea lortu dugu. Baina ez hori bakarrik. Azken hamarkadetan
eman diren eskumenen interpretazio erregresiboak ere salatu nahi ditugu. Izan ere, Euskal Herria nazio gisa aitortzea ezinbestekoa da herri gisa aurrera egiteko. EAJak dio asketa demokratikoa behar dela etorkizun politikoa. Gure gero eta izaera politikoaren erabakitzaileak, gure ustez, abertzaleon ustez, bakarrik Euskal Herritarrok izan beharko ginatekela. Herri bat garelako gure hizkuntza euskara eta historia propioa duena eta foraltasunean, hau da, gure eskubide historikoetan eta printzipio demokratikoan oinarriturik batez ere, aske eta demokratikoki behar dugulako gure etorkizun politikoa erabaki. Ildo horretan Elkarrekin Gipuzkoa erabakitzeko eskubidaren alde agertu da, baina eztabaida beste foro baten egin behar dela dio, sakonago aztertuz, horregatik abstenitu da. Orduan, nola bozkatu daiteke, nola erdibitu daiteke, pleno berean, bi mozio, bata gauza bat dependatzen duna eta hurrengoa hori baztertu eta beste gauza bat eskatzen baldin badu. Gainontzeko taldeek ez dituzte moziook onartu, popularrek argudiatu dute Euskal Herria bat ez duela Gipuzkoak osatzen. Gamboa jauna, ez gara herri bat. No somos un pueblo vasco. Somos 3 pueblos que juntos conformamos la Euskadi actual plural. 3 o si quieren, 7, si quieren hablar de una Euskal Herria. Sozialistak berriz etorkizunean estatutu berri bat adostaren alde daude, baina estatus berririk ez dute nahi. Estatuto sí, nuevo estatuto también a futuro, nuevo estatus no. Aintzane Pujana Gazte Donostiarraren inguruko epaiketa prozesua martxan da. Gaur aukeratu dira epaimaiko kideak eta bihar testigantzekin hasiko dira. 2021ko urtarrilaren 4an azaldu zen bere gorpua Aizarna Zabalen indarkeria zantzuekin. Gizonezko eta emakumezko bat daude auziperatuta, Pujana baitu, prostituitzera behartu eta erail izana egotzita. Bientzat eskatu du fiskaltzak espetxealdi iraunkor berrikusgarria. Donostiako lurralde auzitegian Aintzane Pujana Gazte Donostiarraren hilketa erabaki behar duen zinpeko epaimaia osatzen hasi dira. 9 kidek osatuko dute eta horiek erabaki beharko dute auzipetuta dauden bi akusatuak egozten zaizkien zantzugatik errodun diren ala ez. Ateak itxita eratuko dute epaimaia eta bihar entzungo dira lehen testigantzak. Duela 3 urte eta erdi 2021ko urte berri egunean desagertu zen Pujana. Ondoren jakintzen, Aizarna Zabalgo landetxe batean igaro zuela eguna akusatuekin batera. Eta urtarrilaren 4an aurkitu zuten gorpua Aizarna Zabalen, Etxabe auzoan, Urola ibai ertzan indarkeria zantzuekin. Hortik egun gutxira orduko hartan 23 eta 24 urte zituzten gizon emakumeak atxilotu zituzten. Biktima txikita eduki prostituitzera behartu eta erailtzeaz leporatuta. Bi akusatuentzako espetxealdi iraunkor berrikusgarria eskatu du fiskaltzak Gipuzkoan lehendabiziko aldiz. Zigor kodeak aurre ikusten duen zigor handiena da, eta hala eskatu du kasu honetan erailketa eta sexu askatasunaren aurkako delitua biak batera eman direlako. Gaurrateak itxita eratuko dute zinpeko epaimaia eta biharko saiorako daude aurre ikusita bi akusatuen testigantzak, baita beste 5 lekukoren deklarazioak ere. Edo nola ere epaiketeia hilabetez luzatzea espero da. Biharko deklarazioen ostean, urriaren 21 arte lan egun guztietan egingo dira saioak. Orduan erabakia epaimaiaren esku utziko da. Espainiako Auzitegi Konstituzionalak indarkeria matxista jasandako emakume gipuzkoar bati eman dio arrazoia. Adi. Indarkeria matxistagatik salatutako aita ikusi nahi ez zuen alaba baten ama gipuzkoarra babestu du Espainiako Auzitegi Konstituzionalak. Bikotea banandu ostean, aitak alaba ikusteko bisitak antolatu zituzten, baina umeak bisitak bertan bera uzteko eskatu zuen. Indarkeria arloko epaitegiaren arabera, dibortzio epaiak amari alaba elkargune batera eramateko betebehar pertsonalik ezartzen ez bazion ere, lankidetza jarrera eskatzen zion, eta Gipuzkoako probintzia auzitegiak eta Donostiako emakumearen kontrako indarkeriaren epaitegiak ezarri zuten, emakumea ez zela ari jarrera hori betetzen, amonak jarrera proaktiboa hartzen ez zuelako.
Hori horrela Espainiako Auzitegi Konstituzionalak onartu egin du emakumeak jarritako babes helegitea eta ebatzi du aurreko bi epaitegiek hartutako erabakiek kontuan hartu beharko luketela bisita horiek indarkeria matxistaren testuinguruan gertatzen ari zirela eta adingabearengan eragina zutela. Nafarroako auzitegiak Boixos Noiz taldearen aurka irekita zegoen auzia artxibatzea erabaki du. Talde faxistako hainbat kidek Iruñeko Ezpala taberna erasotu zuten 2022ko azaroan. Bartzelona futbol taldeko jarraitzaiez osaturiko talde ultraeskuindarreko hainbat pertsonari lokalean lapurtu eta irainka aritzea leporatu zieten, baina orain epaia bertan behera gelditu da. Nafarroako probintzia auzitegiak artxibatu egin du 2022ko azaroan Iruñeko Iturrama auzoko Ezpala tabernan lapurreta eta irainak egin zuten Bartzelonako zale ultraeskuindarren Boixos Noiz taldeko kide batzuen aurkako auzia. Zenbait ibilgailutan antolatuta bertaratu ziren Ezpalara Bartzelonaren zale fascistak, 20-30 pertsona inguru, makillak eta subengalak hartuta besteak beste. Tabernan zeuden pertsonei eraso zieten gutxienez 3 lagun zaurituz eta kalte materialak ere eragin zituzten. Osasunako zaleen ohiko topalekuetako bat da Ezpala. 7 hilabete beranduago 2023ko uztailean Boixos Noizeko hainbat fascista atxilotu zituzten Kataluniako hainbat herritan. Ezpalaren kontrako eraso fascistan parte hartzeagatik eraman zituzten atxilo. Prozedurak aurrera jarraitzen du auzipetuetako batentzat bakarrik. Gainerakoek Nafarroko probintzia auzitegiaren autoaren arabera onura jaso dute Ezpala tabernan zegoela egiaztatu ezin izan dutelako. Baina osasunak sadarren Bartzelonaren aurka jokatu zuen egunean Iruñean izan zirela frogatu dute. Poliziak 15 pertsona identifikatu eta 9 auzipetu zituen. Ezpala taberna erasotzeko erabilitako makietako batean DNA aurkitu izana erabakigarria izan da auzipetu bakarraren aurkako akusazioak bere horretan jarrai dezan. Autoak gaineratzen du ezin direla identifikatu erasoan parte hartu zuten gainerako pertsonak. Trantsizio feminista arlo guztietara edatuko dute emakume abertzaleen 10. topaketa feministetan. Euskal Herriko bilgune feministetako kideek 2 urtean behin antolatzen dituzten jardunaldiak azaroaren 16an izango dira aurten Laudion. Urriaren 6an kilometroa jaia ospatuko dute Azpeitian, dena prest dute ikasberri ikastolaren aldeko egunerako.
Ekonomia gaietan Eusko Jaurlaritzak 22,5 milioi euro bideratuko ditu Arabar Errioxako ardoa sustatzearen bidean. Sektorea murgilduta dagoen krisiaren ondorioak samurtu eta egoera hobetzea du hizpide diru laguntza honek. Elikadura, landa garapen, nekazaritza eta arrantza sailburuak 22,5 milioi euro bideratuko ditu Arabar Errioxako ardoa sustatzeko. Krisi bati aurre egingo dion sektorearen premiazko beharrei aurre egiteko helburua dauka diru laguntzak. Amaia Barredo sailburuak adierazi duen moduan, erakunde publiko eta pribatuaren arteko lankidetzan oinarritutako ibilbidea proposatu du Barredok. Markaren bereiztea eta posizionamendua eta kalitate orokorra hobetzea helburu izango duena. Vamos a hacer una seria apuesta en comercialización y en promoción, tanto en los mercados internos como en los mercados internacionales, en ferias con ayudas a las bodegas y también en misiones de mercados en auge como son Estados Unidos, Canadá, Japón, México, Suiza o Reino Unido, con una inversión prevista para esta legislatura de 22,5 millones para el sector de Rioja Alavesa. Talentu berrien erakarpena, formakuntza eta sektorearen eraberritzea beharrezkoak direla ere azpimarratu du sailburuak. Hau bermatzeko Basque Culinary Centerren eda Drinks and Wine Campus proiektua sustatuko dutela adierazi du. En La Guardia, como saben, irá el centro especializado en vinos y en Vitoria-Gasteiz el centro especializado en bebidas. En ese sentido, dos centros con una clara vocación de posicionamiento internacional, de captación de talento y de formación especializada y de innovación, a los que dotaremos a lo largo de estos años de 10 millones de euros para su construcción. Lehen sektorearen zein arrantzan belaunaldi aldaketa eta berrikuntza sustatzea legegintzaldi honen helburu bat izango dela ere adierazi du Barredok. Sektorera belaunaldi berriak erakartzeko ekimenak abiatuz eta gizartearen erronka berriei aurre eginez. Bizkaiko aldun nagusi Elisabeth Txanobek bikain Bizkaia Quantium Advances Industries aurkeztu du industria teknologiko kuantikoan nazioartean duen lidergoa sendotzen duen estrategia hain zuzen. Bizkaiko Foru Aldundiak industria teknologiko kuantikoan nazioartean duen lidergoa sendotzen duen estrategia aurkeztu berri du. Nazio Batuek 2025 urtea zientzia eta teknologia kuantikoaren nazioarteko urtea izendatu dute eta testu inguru horretan Bizkaiak asmo handiko ibilbide horri bat aurkeztu du, teknologia kuantikoa industrian aplikatzeko eta Bizkaiak sektore horren abanguardian duen posizionamendua sendotzeko. Hori dela eta Bizkaiko Foru Aldundiak ekosistema sortua dauka esparru horretan eta horren gainean diseinatu da Bikain. Eta Euskal Herriko Unibertsitatearen Leioako kampusean dagoen teknologia parkeko Maria Goiri eraikinean bilduko da Bizkaiari buruzko ezagutza guztia. Bikainek teknologia horren inguruko merkatu bat sortuko da gure lurraldean. Ariak sortu doguz. Teknologia kuantikoak eskaintzen dauzen abantaila eta negozio aukera handiak Bizkaiko industriara, enpresetara eta eteetara ekartzeko. Bikainen helburua da ikerketa aplikatuarekin, garapen teknologikoarekin eta arlo horretako berrikuntzarekin jarraitzea, bai eta enpresek proiektuak egitea ere. Bikainek enpresei laguntzeko bi zerbitzu mota eskainiko ditu, alde batetik hasio herriak direnak hasierako kontaktuak ezartzera eta lehen erabilera kasuak garatzera animatuko ditu, aholkularitza espezializatuaren eta ordenagailuetarako sarbidearen bidez, eta beste alde batetik, operadore teknologiko handiek ezagutza aurreratuagoak dituzten enpresei lagunduko diete eraldatzen eta beren teknologia kuantikoko sailak sortzen. Israel Libanon egiten dabilen erasoen intentsitate maila gorantz doa. Gobernu sionistako buru den Benjamin Netanyahuk deusestatu egin du su-etenak gauzatzeko aukera eta badirudi Israelgo armadak lurreko erasoaldi bat gauzatu dezakela.
Donostiako zinemaldian gaurkoan ere Izarrak filmeak alfombra gorria dira protagonista. Monica Bellucci eta Tim Burton, Gia Coppola eta Tilda Swinton Donostian dira honez gero, baita Pedro Almodóvar ere Mantxako zinegileak Donostiako zinemaldiaren Donostia saria jasoko du gaur. The best days of our lives. Open up your eyes, everything's alright. Here's to the best days of our lives. So raise a glass while we look back. Share all the memories of good times that we've had. Here's to the good times, forget the bad times. These are the best days of our lives. Can you feel all the magic tonight? It's in the air, I've never felt so alive. It don't get better than this. Eta euskal zinema industria zinemaldiaren parte da. Zer esana eman dute Edurne Azkaratek euskarazko ekoizpen gehiago eta euskal filmen beharrak agerian utzi izanak. Ez da bakarra izan ordea. Donostiaragoa Zeki Atorra Sagasti izan baita bertan. Alfombra gorria Blai izan ere gaurkoan eguraldi iluna eta euria barra-barra, urtaroak agintzen duen legez, udazkena eta kantauriko ertz honetan euria da nagusi, baina zer esan, zinemagintzan ere ez da dena eguzki izpia eta dena dizdira, eta gaurkoan hain zuzen ere edukira bagatoz izan ere Donostiako nazioarteko 72. zinemaldi honek agerian utzi du euskal zinegintza badoala aurrera, baina akaso nahikoa baliabiderik ez ote, zergatik hain ekoizpen gutxi euskaraz ekoitziak, zergatik, emakume zinegileek zuzendutako fikziorik ez 2008az geroztik, galderain bat eta euskal zinemaren galan mai gainean jarriak izan ere, ez dugu ahaztuko, Elena Iruretak eta Edurne Azkaratek jasotako garaikur goraipamen horretan, mezu hau ere alfombra gorriaren gainera jaurtia izan zela, eta Edurne Azkaratek egindako adierazpenek sare sozialetan, barra-barra eta bolo-bolo segitzen dutela. Bultzada saria Edurne Azkarate. Plazerra da euskal zinean egindako lanarengatik aitortza etxean Euskal Herrian jasotzea. Hainbeste admiro eta errespetatzen ditudan kideen aurrean. Proiektu amankomun bat partekatzen dugulako. Gehiegitan herri txiki izendatu dugun honek pasa du txiki izatearen garaia. Asko dugu eskaintzeko eta gure buruak serioki hartzea merezi dugu. Sari hau ere horren erakusle. Desiatzen nago, antza loratzen ari zaigun euskal zinemak zer nolako bistak utziko dizkigun ikusteko. Hala ere, euskal zinea deritzon horri euskara falta zaio eta euskal kulturak filmak ditu falta. Albano bizi uretan bizi. Aurten pixka tristenago, ze zinemaldian 20 euskal ekoizpen daude zinemaldiaren barruan, baina euskeraz 4 bakarrik. Oso gutxi iruditzen zaizkidela, ez? Eta duela urte gutxi batzuk esaten genuen, euskal zinemaren aro berrian geundela, euskerazko zinema berpizten ari zela, eta batean Donostiako zinemaldian 4 pelikula euskeraz izatea bakarrik,
eta estreinaldiak 3 dira bakarrik, gaina 4 horietatik, oso triste da, ez dakit zein den arrazoia, ez dakit den kalitate maila ez delako eman, edo zinemaldiak ez duelako nahi izan, edo aurten pelikula gutxiago egin direla, baina iruditzen zait nahiko datu kezkagarria dela, eta horren kontra lan egin beharko genukela, eta euskal produktuak indartzea. Azkenean, euskal zinema, euskaraz egiten den zinema da. Badago hor gabezia bat bide horretan eta abiadura bat oso motela hori eraldatzeko, ez? Gizonek egiten badituzte 4-5 fikzio euskaraz urtean, emakumeok egiten dugu bat 4 urtero. Ez? Eta zifrak zentzu horretan hizkuntza sartzen badugu eragiketan konturatzen zara euskararen kasuan, euskarazko zinemagintzaren kasuan, oraindik ere zailagoa dela eta portzentaiak oraindik ere daudela oso urrun beste hizkuntza hegemonikoagoetan egiten den zinema kontutan hartzen badugu. Kultura eta tradizioa uztartu egingo dira asteburu honetan Araban. Izan ere, landakeda handia jaialdia ospatuko da Kuartangon, bihartik igandera bitarte. Ostiralean, Añanako kuadrian kokatua dagoen Kuartengo udalerriak landakeda handiaren ateak irekiko ditu. 3 egunez talentu, kultura eta tradizioaren inguruko jardunaldiak egongo dira bertan. Goizeko 10:00etan izango da aurkezpena, Kuartengoko antzerki areto handian hain zuzen ere. Gerora, 9:00 arte, 5 areto ezberdinetan talentuaren inguruko tailerrak, hitzaldiak, mahai-inguruak zein kontzertuak eskainiko dira. Larunbatean berriz, 10:00etatik ordu batetara iraungo du eta kultura izango dute gaiburu. Eta igandean bukatzeko tradizioaren inguruko ekitaldiak izango dira, 10:00etatik 9:00etara. Besteak beste, De Pedro, El Nan Trio, De Mode Quartet, Los Niños Jesús eta bar izanen dira bertan. 2022an izan zen lehen edizioa, urterik urtera diskurtso berdina aldarrikatuz. Gizarte aldaketarako une hontan, landaremuak zeresan eta egiteko asko duela aitortzen dute. Hau horrela, topaketaren helburua honen aurrean bidegurutze bat izatea dela diote. Honetarako, ikuspegi eraikitzaile zein berritzaile batetik, landa garaipen justu, oparo eta iraunkor baterako erantzunak aurkitzeko proposamenak jarri dituzte mahai gainean. 10 urtetik gora gertokietatik aparte izan ostean, itzulera iragarri du Bizardunak musika taldeak ustekabean. Azken iraina izeneko bira dute 2025ko udaberrian. Kulturarloko proposamen batekin gatoz gaurkoan, adi atzoko elkarrezketari. Mende Laurden ospatuko ditu aurten dantzaldia Bilboko nazioarteko dantza jaialdiak. Irailaren 24an hasi eta abenduaren 5 bitarte jai egitarau oparo antolatu dute. Dantzaldia hitz egiteko gurean dugu Marian Etxebarria, dantzaldeko kidea. Ongi etorri, Marian? Hola, kaixo. Kaixo, zuri ere, esan bezala, 25 urte egingo ditu aurten dantzaldiak, edizio berrira begira gogotsu zaudete? Hore, pues claro, hau urtero behin gertatzen da, azken 3 hilabetean, eta, bueno, beti urdiritasun hori eta gogoekin gaude, eta, bueno, aurten gainera berezia da,
25 pasata gero, bueno, pues bueno, ospatzeko apur bat da. Ospatzekoa bada mende laurdena, konta iguzu, nolako ibilbidea izan du jaialdi honek? Bueno, pues hori jaio zen orain dela 25 urte, bueno, la fundizion betidanik edo egin du dantza garaikidea programatu egin du, ezta? Baina bere aretoan, la fundizionen eta la fundizion aretoa da, pues hori, areto txiki bat. Jende gutxirako eta, bueno, pues ere badauka, pues ez dakit, definizio bat, edo jendea ezagutzen du, hori, areto txiki bat moduan. Eta gertatu zen, orain dela 25 urte, dantza garaikide oso gutxitan zegoen beste aretoetan. Eta izan genuen suertea, hitz egin genuela instituzioekin, eta, bueno, pues, martxan jarri genuela horrelako jaialdi bat, eta izan zen kriston erronka, hori, ez dakit, ez zen oso ezaguna, ez arte hori, ez zegoen publikorik, ez zegoen mugimendurik. Baina, pentsatu genuen, posiblea zela, eta asmoa zen, beste aretoetara joan, bai tamaino aldetik, bai zaugarra desberdinak dituztelako, osea, joaten bazara la fundizionera, ikusiko dituzu lan mota batzuk. Baina joaten bazara Azkuna zentrora beste motakoak ikusiko dituzu, eta guen genera desberdina izango da. Orduan, erronka hori planteatu genuen, eta naiz eta oso beldurtuta egon garai hartan, gauza pasatu inda, eta, bete egin ditugu eta 5 urte, eta egia zan, nik esango nuke, esan dezakegula arrakastetxo izan dela proiektua. Arrakastatxua izan da proiektua, 5 urtez aurrera zoaztelako, ez da? Azken batean gainera, ez du zer ikusirik dantza garaikideak duela 25 urte zuen egoerak, orain duen egoerarekin. Gaur egun nahiko zabaldua den modalidadea dela esan genezake. Hombre, claro. Hasi da programatzen. Lanako itzen gara, ez duzunen ezagutzen zerbait, agian ez da ere publiko moduan ez era usartzen joaten gauza horrelako bat joan ikustera. Eta, programatu ahala, jendea badoa ezagutzen, badoa usartzen probatzen, eta azkenean, oraindik gelditzen da publiko asko ez duela ezagutzen. Hori argita garbi dago. Ez da horrelako, ez dakit, arteera bat oso, famatuena, esango genuke. Baina nik esango nuke lortu dela publiko bat izatea, fideltasunarekin joaten dela, adibidez dantzalditara, badakizu elkartuko zarela, ez agian ez guztietan, ikuskizun guztietan, baina badakizu askotan elkartuko zara, jendea, denborarekin joan zarela ezagutzen jendearekin, ezta? Eta, alde horretatik publiko badago. Eta nik esango nuke ere aldatu dela, programatzen bada, ere badaude sortzaile gehiago sortzen dira. Osea, mugimendu gehiago sortzen da maila guztietan. Eta, hori da ona denontzat, ezta? Eta, handitzen du nola den komunidade hau, ezta? Nik esango nuke momentu honetan horrela gaude, komunidade handi batean. Komunidade handi batean, geroz eta zabalagoa eta handiagoa dena, beraz, esan genezake gainera, jaialdi honek oraindik modalidade hau ezagutzen ez duen herritar horri ere modalidade hau zabaltzeko aukera duela, ez? Hau da, jaialdi honen bitartez, edozein herritarrek ere ezagutu dezakela dantza garaikidea. Bai, nik esango nuke, niretzat dantzaldiak duen ezaugarri hoberena dela, ailegatzen dela areto desberdinetara. Areto horiek neurri batean edo badaukate publiko desberdin bat. Osea, jendea ez da hurbiltzen, mundu guztia ez da hurbiltzen la fundizionera,
baina mundu guztia ez da hurbiltzen Guggenheimera, baina, bueno, jende desberdina hurbiltzen da leku bakoitzara, ez da? Neurri batea, claro. Eta orduan, bueno, pues, gauza desberdinak programatzen ditugunez, pues, hip-hop izan daitezke flamenko, izan daiteke dantza, pues, agian gairaikidea konbentzionalago edo konzeptualagoa. Orduan, era askotako ikuskizunak aurkezten direnez, pues, jendea desberdina aukeratu daiteke, osea, aukeratu dezake leku desberdinak, ikuskizuna desberdinak, eta, bueno, proba egin dezake. Eta nik esango nuke, pues, hori da dantzaldiaren gauza arrakastatsuena, ez da? Bai, ikuskizun ezberdinak dituela jaialdiak eta horrela herritarrek ere aukera dutela ezberdintasun hortan batera edo bestera joateko edo denak ikusteko edo, bueno, aukera badagoela azkenean. Eta edizio hontara begira ze helburu izango du 25. edizioak? Konta eguzu? Bueno, helburu, nik esango nuke helburu betidanik mantendu dela. Zentzu horretan nik esango nuke ez dugula aldatu. Gure asmoa da, aurkeztea edo izatea plataforma bat publikoa hurbiltzeko gauza berriak ikustera, gauza berriak ikustera etortzea, artistak izatea aukera ere lan desberdinak eta berriak ikusteko, dinot gero ikuskizuna eta gero badaukagu topagune bat, ezta? Hor ere kontaktu hori egotea, eta azken finean, artistak harremanetan jartzen direnean, gero hortik ataratzen dira proiektu berriak. Eta guk pentsatzen dugu hori ere oso importantea dela. Eta, bueno, hori da basikoki gure helburua. Eta, bueno, ere, aurkeztea, momento bakoitzean, agian pilpilean dagoen ikuskizunak edo artistak importantenak, ezta? Adibidez, orain, atzo egin zen inaugurazioa, jaialdiaren inaugurazioa, eta, Melania Olcina, iaz izandako Premio Nacional de Danza, egon zen atzo dantzatzen Arte Ederretako museoan, eta, bueno, hori da gure helburua. Hor, apur bat, egotea beti mantentzea hori bizitasun hori, dantzaren garekidearen bizitasun hori. Eta, bueno, guk ulertzen dugu dantzaldia, jaialdia aukera ona dela horrelakorik egiteko. Hala da bai, esan bezala, gitarauan barneratu zara, Marian, atzo iraiak 24 egin zenuten jaialdiaren inaugurazioa Bilboko Arte Ederren Museoan, Espainia mailan dantza sari nazionala duen obra bat ikusteko aukera izan zenuten, esan berri duguzun bezala, la declaración, deklamazion barkatu, muda dantzalana, hau da, deklamazio mutua. Bai, oso lan polita, oso lan intimista, baina, klaro, esaten dizudana, dantza bakoitza badauka bere marko berezia, eta zentzu horretan, han Melania lan egiten zuela ere trombojotzaile batekin, eta dantzatu zuten Sergio Prietoren hori instalazio baten aurrean, eta orduan oso kombinazio edarra izan zen, eta nik esango nuke han egon ginen guztiak disfrutatu egin genuela. Eta, bueno, hori da, asmoa, ondo pasatzea, eta, bueno, ondo pasatzea, esango nuke nik. Eta ondo pasatzeko bidaia hontan, zer gehiago antolatu duzu, konta eguzu, nor izango da holtza gainean? Bueno, orain dinot, egitaroa oso desberdina da, eta, bueno, aipatzea, agian, izango dugu Rocío Molina, egingo duela estrenaldi bat, egingo duela Barakaldo Antxokian, eta, bueno, beste lanak, begiratu, nik esango nuke jakiteko oso ondo zer ikustiko den, agian beren nadala web horria etara joan, han dagoelako informazioa
zehaztuta dagoen informazioa, ezta? Eta zentzu horretan nik ez du kontatu nahi gauzan dirik, klaro, eske guztoz desberdinak ditugu. Baina bai aipatu nahi dudana dela, aurten beste kolaborazio berri bat topatu dugula, eta lan egingo dugula Instituto Italianorekin batera, eta horren bidez etorriko direla 3 talde italiarra. Beraiek talde horiek ez direla egon estatuan, osoan, orduan, izango dela berri handia Euskadien ikusiko dena. Urtero esan bezala elkarlanak egiten dituzue, beste hainbat artistekin, eta oraingoan nazioarteko artistak ere izango dituzue, esan bezala, Institutu Italiarreko artistak. Horiek dira esaterako edizio hontan nabarmenduko zenituzten ikuskizunetako batzuk. Zuzeneko dantza saioez gain, film dokumental bat eta tailerra ere antolatu duzue oraingoan, ezta? Konta eguzu? Bai, ikuskizunako aparte, jaialdiak beti baditu bertsio batzuk edo ekintza batzuk. Eta kasu honetan, kontatu dudan aialen, edo aipatu dudan aialen, artistekin edo elkarrizketak egongo direla ikuskizunak ikusita gero. Baina ere, antolatzen dugu eta aurtengo aurkeztuko dena izango da dokumental bat. Zinema da, eta zuzendu izan zuen Paloma Zapatak, eta dokumental honetan kontatzen diguna da La Singla bailaoraren historia. La Singla da bailaora horra bat, eta imaginazazu zelako lan gogorrei bete ber izan zuen, izateko bailaora ezagun bat, ezta? Eta nik esango nuke gainera filma bera oso interesgarria dela, oso ondo eginda. Orduan, ni gomendatzen dut, jendea hurbiltzea ere La Fundizionera han ikusteko dokumental hau, gainera sarrera doainik dela, eta nik esango nuke sorpresa hartuko dutela. Nik esango nuke oso historia interesgarria dela. Eta beste alde batetik, Jose Maldonado adibidez flamenko egiten duena, eta kasu honetan egiten duela lan bat, bera oso lehengo egunean Daniel Abrek kontatu zuen, Jose Maldonado egiten duela oso dantza fina, oso lan elegante, esan zuen berak. Eta berak nazten du dantza flamenkoa eta margoketaren nazketa egiten du. Ezin du kontatu gehiago, guen genera hurbildu bere izango zarete ikusteko. Baina, Jose Maldonado bere hurbilduko da, bai profesionalak, bai, zeo zer flamenkori buruz dakiten zerbait, eta emango du masterclass bat, hurrengo egunean, bere ikuskizuna ikusita gero, masterclass bat emango du. Eta beste ekintza bat egingo dena da, izango da, jaialdia amaitzeko, abenduaren bai 3, 4 eta 5, Eneko Lorente, EUPV-ko irakasle izandakoa, berak lan egiten jarraitzen du ikerketarekin, eta bereri gustatzen zaiona da mundu urbano eta dantza. Orduan, nazketa horretan kontaktatzen du Sharon Freeman koreografoarekin, eta egiten dute, ez dakin zelan aipatu, esan kostatzen zait azaltzea, edo topatzea hitz konkretua, baina da lan inklusio bat neurri batean. Hau da, hitz egiten ari dira ikuskizun faltaren ez dakit zelan bizitzen den, zelan bizi daiteken, eta zelan begiratu edo ikustitzako egunak, zelan ikusten dugun mundua, edo zelan ikus dezakegu edo interpretatu mundua begiratu edo ikusi gabe.
Bueno, esango nuke oso tailer interesgarria izango dela, zabalik dago mundu guztia edo nahi duena apuntatu alizateko, eta, bueno, pues hori da, borobiltzeko dantzaldiak egin nahi duen lana. Bai, Maria, zure gomendioa kontuan hartuko ditugu, azkenik zer esango zenioke herritarrei? Bueno, pues nik esango nuke oso jaialdi interesgarria dela, badituela gauza asko erakusteko, eta nahi izango duena, mesedez sartzeko gure web horrian, dantzaldia.org, eta han izango duela informazio guztia zabalik eta hori, bai, detaile guztiarekin, eta, bueno, sarrerak topatzeko edo moduan, kasu batzutan ordaintzekoak dira eta beste batzutan doainik dira, baina hori izango dutela informazio guztia hurbildu ahal izateko. Webunean duzue gitara guztia, bada dantzaldiaren 25. edizioaren nondik norakoa jasota, agurtuko gara, mila esker Maian Etxebarria. Bale, mila esker zuei, bai, ondo izan. Amaierara heldu aurretik, Ipar Euskal Herrirantz garamatza aste honetan Koldo Otamendik RTZ eta kolektiboa eta haien euskaraz eginiko rap musika ezagutzeko asmoz. Gaurko musika zuzenan telebista saioan RTZ kolektiboa ezagutzeko aukera izango dugu. 2021 urte inguruan Baionako Zizpa gaztetxean sorturiko musika kolektiboa da honakoa. Musikalki rap giroetara bideratuta. Zizpa gaztetxeak antolatutako rap tailerretan elkartu ziren taldekideak. Bertan erritma eta ritmoak egiteko elkartzen ziren, eta gerora sortu zen talde bat osatzeko ideia, horrela RTZ kolektiboa sortuz. Kolektiboa gaur egun horrela osatua dago. Rap ahotsetan Petri, OPH, Fred Asial eta TLM. Disko jartzailenanetan berriz eta sampleak eta baseak eginez, Digigual disko jartzailea. Taldekide bakoitzak bere egitasmoa du, eta bakarkako saioak ere eskaintzen dituzte nunbait. Hala ere, RTZ kolektiboaren indargunean hortan datza, kolektiboaren indarrean. Lau raplariak batera agertzen dira gertokian, guztien artean egindako errima eta errimoak sortuz. Atzean, musika jartzen, esan bezala, Digigual. Esan bezala, Baionako Zizpa gaztetxean egiten dituzten saioak RTZ kolektiboko kideek. Hala ere, taldekide bakoitza herri ezberdinetakoa da, eta horrek ematen dio taldeari nola baiteko berezitasuna. Abeslari bakoitzaren errealitatea ezberdina da, baina baituzte gauzak amankomunean, eta RTZ kolektiboan hori azalaratu nahi dute. Izan ere, kantuen letrak dira taldearen ezaugarri bat, kalean sorturikoak dira musikariak, bakoitza bere kalean, bakoitza bere errealitatearekin, baino RTZ kolektiborako idazten dituzten kantuetan, badira zenbait gauza amankomunean. Esaterako, argi dute euskara dela bere hizkuntza nagusia. Euskaratik egin nahi dute rapa. Euskal jendartarentzako, baino bai bestelakoentzako ere. Izan ere, rapa gaur egun, Frantzian dagoen musikararik zabalduena da. Eta hemen Euskal Herritik erakutsi nahi dute ere, euskaraz ere rapeatu daitekela. Taldearen debuteko diskoak konkista izena darama. Formatu digitalean ikusi du argia, plataforma digital guztietan, baita ere YouTube eta bestelako kanaletan ere. Diskoak ez du oraingoz formatu fisikorik, eta taldeak zuzeneko eta ara egiten dugun bita, taldearen benetako errealitatea ezagutzeko. Taldea sortu zenetik ona ez da denbora askorik pasa, baina dagoeneko lortu dute izen bat iparraldeko musika eszenan. Kontzertu ugari eskaintzen dituzte Lapurdin, Baxenafarroan eta Xuberoan, eta orain hegoaldera etorri nahi dute, hemen ere beraien konkista zabaltzera. Izan ere, taldeak kantu berrien sorkuntza murgildua da egun, eta bide horretan kantu berri batzuk grabatzen ari dira Mutrikuko Ame estudioetan. Hauek laster ikusiko dute argia, baina bitartean konkista diskoarekin gozatzeko aukera izanen dugu. Esan bezala, gaur, hemen, 11 telebistan, gabeko 10 aurrera, musika zuzenean telebista saio ikusteko aukera izango duzue, non RTZ kolektiboa izango diren protagonista. Era berean, nahieran, 11.eu atari digitalean ere, ikusi dituzue gure saio guztiak. Kolektiboa, deitzen da RTZ, eiten dut gaizketa. Orain bai, amaierara heldu gara, bihar eguerdiko ordu bietan itzuliko gara, badakizu informazio gehiagorako sartu 11.eus atarian edo kuskusiatu gure sare sozialak. Itzaki Gardenak taldearen Orube abestiarekin bagoaz, ongi izan eta bihar arte.
ez dut asko behar, askatasun printza bat. Negar markoei ere etekinen bat, atera behar aldiegu. Zulo berean jauzi izanak ez du inor bihurtzen lagun. Astezina izango da bizitzen ari ezkaren guztia. Bezakar bat, ez dut asko behar, askatasun printza bat. Ta gaizki aritzen naiz, hoberen egitean, askotan ez dut ezer